Nire irudipena da, Azpeitia beti oso herri euskalduna izan dela, baina halako movimentu potenterik izan ez duena ez euskararen inguruan, euskal kulturaren inguruan. Azera dana bezala nik uste dezentzala zaila alde batetik, tanetik egin berrezen genuen, idatzi, maketau, zuzendu. Oin ikusten nik dela 13 urte eta gendun horri areta, bueno, ez da egit, da papelien 2008 gaurren urte gozazu ikusuko gendu bezala. Euskaraz bizitetik bizkat euskararen garrantzia nabarmentzera. Azpeitia izan, 10.000 biztanletik gorako herrien artien Gipuzkoko herri bakarra kulturetxe etzaukena. Uztarria, sustraipeko hazia, inurrien kofradia, belarren arteko zubia eta uztabiltzeko gorria, fruituak pilatzeko gurdia. Harrizko herrian, mugarria.